2022 urtea oso urte zaila izan da. Izan ere, gizarte eta osasun krisiari Ukrainiako gerra gehitu zaio, eta horrek larrialdi egoera nahitaezkoa joan etorriak eta krisi ekonomikoaren sakontzea ekarri du. Hau guztia zuzenean herritarrengana eta modu zorrotzagoan kolektibo pobrengana isladatzen da. Urtero, herritarrek haien zergen zati bat nora bideratu erabaki dezakete. Horrela, errenta aitorpena egitean pertsona bakoitzak pertsona fisikoen gaineko errenta zergaren 0,7% zertara bideratu erabaki dezake. Eta zertan bideratu dezake? Bueno, ba, gizarte helburuetako orduan kasu honetan 0,7% gizarteratzean, desgaitasunean, ingurumenean, garapenerako nazioarteko lankidetzan eta abarretan lan egiten duten erakundeek garatzen dituzten programak eta proiektuak aurrera eramateko. Mito faltsuak austea eta zehaztea garrantzitsua da. Laukitxoa markatzean, zergadunek ez dute aitorpenean gehiago ordaindu behar, eta ez haie diru gutxago itzuliko ere. Zaputu